Badator martxoaren 8, emakumeok kaleak eta plazak hartzeko unea. Hala ere, azken urteetan emakumeok, baina batez ere mugimendu feministak hartu duen protagonismoaren beldur, badirudi batzuek ez dutela gustoko hegemonikoa bilakatu den mugimenduaren beste indar erakustaldi bat. Aste honetan, Ramiro González diputatu nagusiari entzun diogu esaten ez dela komenigarria martxoaren 8ko mobilizazioetan parte hartzea. Nor da Ramiro González emakumeoi esateko noiz eta zertarako atera behar garen kalera? Kontziente alda diputatu nagusia azaroaren 25ean arduraz eta mobilizazio kontrolatuak eginez atera zela kalera mugimendu feminista? Eta kontziente alda ia astero mobilizazio jendetsu ezberdinak egon direla Arabako txoko desberdinetan? Ez aldute ostalariek arduraz jokatu? Ez aldute astero pentsionistek arduraz jokatzen? Iazko martxoaren 8tik ultraeskuinak feminismoaren kontra egiteko erabilitako moduak bere egin dituzte azken egunetan Eusko Jaurlaritzako eta Aldundiako arduradun nagusiek. Euskal Herriko mugimendu feminista jopuntuan jarriz. Horregatik ere egiten dugu bat mugimendu feministaren deialdiekin. Bizitzak sostengatzeko, ardurak kolektibizatzeko eta botere harremanak errotik aldatzeko garaia delako. Hilabete hauetan norbaitek ardura erakutsi badu, hori mugimendu feminista izan da. Urteak zeramatzan zaintzak erdigunean jartzeko beharra azpimarratuz eta pandemiak aldarrikapen hau areagotu du. Honen adibidea besteak beste herriz herri sortutako zaintza sareak, instituzioak iritzi ezin ziren lekuetara iritsi zirenak. Hori dela eta Euskal Herria Bilduk mugimendu feministak deitutako manifestazioak babesten ditu, eta horietan parte hartuko du, urtero egiten duen bezala. Aurten beraz, inoiz baino gehiago sistemari arrakalak sortzeko konpromisoa adierazteko asmoz gu ere kalean arduraz egongo gara.